Y ahora damos paso a... Jarraian, esperientzien mailari helduko diegu. Nahi zuen bezala, hemen bi eta hor beste bi. Ni erdian jarriko naiz, zuen baimenarekin. Bai, iskigan jarriko naiz ni. Bai, ez dakit. Edo utzizazu horrela eta igual... Lebide laguna. Vale. Yo de familia laguna hori etorri eskolara, Gipuzko. Bueno, pues tras conocer la labor que se está desarrollando en el ámbito de la intervención socioeducativa... Esku hartze sozioedukatiboaren arlon peratorrez fundaziotik egiten diren lana ezagutu ondoren, orain gure lurraldean abian jarritako esperientzia batzuk ezagutuko ditugu horretarako. Gurekin dugu Oskar Granado, egintzariko aukera suspertzen programen diarduna, Lola Udalkarrekin kooperatibatik, familia laguna proiektua zitzeingo dugu. Iker Kaiadok, ikaslagun programan, senior gisa duen esperientzia zitzeingo dugu. Eta azkenik, Barakaldoko udaletik, Mireia Parrak giltzarre zerbitua zitzeingo dugu. Oroa, reskatu dizuguna da azaltzeko zertan datzan, programa eta zerbitzu hauetako bakoitzak, nola sortu ziren eta zer emaitza eta ikaspen azpimarratzen dituzuen. Eskatuko dizuegu mesedez, 15 minutu horiek betetzeko, esperientzia bakoitzeko, esku hartzen ondoren galderak jaso nahi ditugulako. Eta gehiago luzatu gabe aukerak suspertzenekin hasiko gara. Aukerak suspertzen un programa... Oskar Granadok programaren xehetasun gehiago kontatuko dizkigu jarraian. Nahi duzunean, aurrera. Nahi baduzu hor punteroan pasatzeko. Bueno, egun hon dan hori, ni Oskar naz, agintzari elkartetik nator, eta gure rola, aukera suspertzen programan, da elkarte burua izatea. Guk egiten dugu programa honen koordinazioa, eta Eusko Jaurlaritzarekin ere kontaktua egiten dugu, ez? Aukera suspertzen osatzen dugu elkarte askok, elkarte sare bateko osatzen dugu, eta hori gure rola da koordinazioarena, baina ikusi ditut hemendik aurpegi batzuk ere beste elkarte batzetakoak, orduan hurbilago sentitzeko programaren erreferenteak. Zer da aukera suspertzen? Aukera suspertzenek, Jaionek aurreratu du apur bat ez, da programa komunitario bat, eskola laguntzako programa da, eta gizarte desabantailan dauden haur eta familiei zuzenduta dago. Ikusi duzuen moduen, komunitario hitz hori azpimarratu egin dut, oso garrantzitsua dalako programa honen izaeran. Gero sartuko naiz pixka bat gehiago, baina nahi izan dut azpimarratu hasieratik geratzeko zuen buruetan ere joateko ikusten izaera hau duen programa dela. Gehien bat presentzialki ematen da laguntza, talde txikietan, baina online esperientziak ere badaude, batez ere, pandemia garaian sortu zen programa hau, eta pandemiaren hasieran esperientzia gehiago ematen ziren online. Aurreratu da moduan, 2020an sortu zen, pandemiarekin batera, zehazki konfinamendu garaian. Danok dakigunez, sasoi horretan guztiok etxean sartzera behartu da ikusi ginen, eta egoera honek eraman zituen haur eta gazte asko hezkuntza prozesua jarraitzeko zailtasunak izatera, ez? Eta are gehiago, ezer esanik ez, zaurgarritasun egoeran dauzen ume eta gaztei. Orduan, sasoi horretan, berdintasun justizia eta politika sozialen departamentutik sortu zen inorratzean utzi gabe funtsa. Hor programa asko sortu ziren zaurgarritasun egoera horri aurre egiteko, uste dut 8 izan zirela, ez? Eta, euren artean aukera suspertzen.
baina hilabeteak eta pandemiak aurrera ginala ikusi zen programa honen behar izana estrukturala zala, ez zela bakarrik pandemia egoerak sortutako arazo bat izan, eta, bueno, departamentutik, Eusko Jaurlaritzatik erabaki hartu zen programarekin aurrera jarraitzeko, eta horregatik gaur hemen gaude, ez? Eta ikusi zen ere bai, guztizko koherentzia gordetzen zuela, 2018-2022ko epealdirako sortu zen Euskal Autonomia Erkidegoko Euskal Autonomia Erkidegoko familien laugarren planarekin. Zergatik? Plan honen helburuen artean, helburuen artean, bi helburutan aipatzen zelako, zerikusia zuten programa honekin. Bat, hezkuntza aukera berdintasuna bermatzea, haur eta gazte guztientzako, eta bestea, garapen komunitarioa sustatzea. Sartuko gara apur bat, programa ikusten, zertan datzan, da nola garatzen den. Helburu nagusi moduan, esan dezakegu, helburu duela, hezkuntza aukera berdintasuna bermatzea haur eta gazte guztientzako, ez? Hori, azkenean, beraien etorkizuneko proiektua, egonkorragoa izateko, eta eskola porrota ere saiesteko nola gaitez. Nola egiten dugu hau? 3 helbururen bitartez. Lehenengo eta behin, eskola laguntza eskaintzea, bai aurrei, eta familiekin ez da eskola laguntza berez, baina familiekin ere lan egiten da, eta oso garrantzitsua da, gero sakonduko dugu apur bat zer egiten dan, eta zergatik da hain garrantzitsua. Umeekin 4 kompetentzia lantzen dira. Alde batetik, eskolako lanak edo eskolatik datozen tarea horrek egitearena, beste alde batetik kompetentzia linguistikoa, batez ere euskararen errefortzua, eta kompetentzia digitala lantzea, eta azkenik, modu transversal baten edo ikaste teknikak lantzea. Zergatik, azkenean eskolako lanak eta egitea ondo dago, ez? Azkenean da laguntza bat emateko erritmo hori ez galtzeko, baina nolabait autonomia sustatze aldera, etorkizunera begira, lantzen dira ere bai kompetentzia transversalak, ez? Ez bakarrik orain laguntzeko. Gero aurrerago ere arazoren bat sortuko balitz, edo prozesua jarraitzeko arazoren bat sortuko balitz, norberak estrategiak garatzea autonomoki konpondu alizateko. Familiekin lantzen da gutxi gora bera kompetentzia berdinak, baina familiei zuzenduta, ez? Kompetentzia linguistikoa eta digitalak lantzen dira, ikaste teknikak lantzen dira, baina guztia dago enfokatuta beraiek garatzeko kompetentzia batzuk gero umei lagundu alizateko. Horretan dago enfokatuta. Eta gero lantzen dira gurasotasun kompetentziak ere bai, berdinera. Mugatzen da arlo honetara. Gero badaude gizarte zerbitzutan eta hainbeste lekutan badaude beste programa batzuk gurasotasun kompetentzia lantzeko, kasu honetan dira arlo akademikoari lotutakoak. Bigarrenez, eten digitala saiesteko lana egiten da. Zentzu horretan, bi modu nagusitan lan egiten da. Alde batetik, ordenagailuak eta konektibitatea, internetera konektibitatea ziurtatzen dira. Behintzat, eten digitala ez dadila izan ordenagailu falta edo konektibitatea falta dagoelako. Orden hori, pandemia garaian oso garrantzitsua izan zen, baina gaur egun ere garrantzitsua da, mundu guztiak ez dauka aukerarik ordenagailua ez da konektibitatea izateko, orduan oinarrizko baliabide moduan hau eskaintzen da. Baina, badakigu guztiok, eten digitala ez dela ordenagailu bat ematearekin konpontzen, ez? Orduan, horregatik aurreko helburuan esan dudan moduan, kompetentzia digitalak lantzea oso garrantzitsua da, bai umeekin da bai familiekin. Eta, hirugarrenez, sare komunitarioak indartzea. Lehen esan dut, ez? Oso programa komunitario da eta oso aspektu garrantzitsua dau programaren barruan. Programa osatzen dugu elkarte sare handi batek, eta honek bermatzen du moduren baten, programak bermatu du sare hau sortzearekin,
elkarte askorentzako indargune bat izatea, ez? Elkarte askok, trajektoria luze bat izan dute, beste arlo askotan eta bai hezkuntza arloan ere bai, baina programak baliabide berriak ekarri ditu, ez? Alde batetik ekonomikoak, eta beste alde batetik, sarea sortze horrek baliatu du, egiten dugu formakuntzak, materialak prestatzen dira eta guztien eskura jartzen dira, eta gero, sare hori sortzeak ere, baliatu izan du elkarte askok, horren artean harreman berriak sortzera, proiektuak ezagutu, eta nolabait, edo modu oso garrantzitsu baten, honek ume eta familiei ere eragin positiboa eskaintzen die, ez? Azkenean, elkarte batek ezagutu dezake beste baten proiektua, eta familia batek agian behar dezake beste rekurtzoren bat, orduan, hor sortzen dira sinergia batzuk, eta baita gizarte zerbitzuekin ere, nolabait familiei eskaintzen dienak esku hartze eta atentzio integralago bat. Eta zer esanik ez, gizarte zerbitzuentzako oso laguntza garrantzitsua da, ez? Azkenean, helburua da sare hori indartzea, ezagutzea guztien artean, eta familia eta aurrei ematea ahalik eta atentzio integralena. Nola egiten dugu, nola heltzen dira umeak? Esan beharra daukat, nahiko malgutasun handia dagoela zentzu honetan. Programa sortu zen pandemia garaian, orduan, sortu zen moduan, ahal izan zen moduan, egoerak behartuta, eta momentu guztian, hasieratik eta oinarte, malgutasun izaera hori izan du. Beti moldatu izan gara, egoera desberdinetara, ez? Diseinatu genuen protokolo hau, uste dugulako ondo moldatzen dela sare horren behar izanetara, baina hori, esan dudan moduan, malgutasun handiarekin, azkenean helburu nagusia da umeak laguntza hori jaso alizatea, ez? Orduan, normalen egiten duguna da, sareko elkarte baren batek, elkarte buruari esaten dio, aukera duela umei atentzioa emateko, elkarte buruak hitz egiten du gizarte zerbitzuekin, eta gizarte zerbitzuek egiten duena da, familiak eta umeak identifikatu, ez? Azkenean, zaurgarritasun egoeran dauden umeen ezagutza edo haiekin hurbiltasuna, gizarte zerbitzuetatik bermatua dago, ez? Orduan, uste dugu hori dela bide egokiena, ez? Hortik etorri behar direla identifikatutako ume eta familiak. Horrekin, gizarte zerbitzuek pasatzen digute guri informazio hori, eta guk egiten duguna da, elkartei pasatu da. Gero ja, elkartea zuzenean jartzen dira kontaktuan, familiekin. Askotan hori, malgutasun horrekin, familia asko hurbiltzen dira elkarteetara, orduan elkarteek ere eukitzekotan aukera hori, hartzen dituzte familiak, eta gero elkarte buruarekin koordinatzen dira, guztia ondo koordinatzeko, eta moduren baten ere posible balitz edo behar izana egongo balitz, gizarte zerbitzuekin ere hori koordinatuta izateko. Zer gertatzen da, gizarte zerbitzuetatik heltzen zaigunean behar izana dagoela, eta ez daukagunean herri horretan, elkarterik hori aurrera eramateko. Elkarte burutik sustatzen duguz, gizarte zerbitzuekin edo udaleko beste zerbitzu batzuekin batera, sustatzen dira bolondresak hartzeko kanpainak. Eta egia esan oso esperientzia politak izan duguz, herri askotan. Azkenean, herrietatik errazten dira lokalak, edo batzutan beste medio batzuk ere bai, eta euren sareetatik zabaltzen dira kanpaina horiek, eta egia esan oso esperientzia positiboak izan duguz, badauzkagu herri batzuetan 6 bolondreseko taldeak 14 umerekin, eta ja, 2-3 urteko rekorrido batekin, orduan, espero genuena, baino erantzun hobeagoa jaso dugu zentzu horretan. Hemen azkar datu batzuk ematearren, ikusi daiteke, ez? Programaren garapena oso esanguratzea izan da. 2008an 1.100 ume inguruk parte hartu zuten, 2023an 3 izto dintzan, berdina familiekin, eta berdina programa garatu den herriekin, ez? Hasi ginen 30 herritan, 2008an, eta 2023an, jada 80 herritan izan ginen. Elkarteekin ikusten duzu ez, gora bera batzuk izan dira, baina ikusten duzu bai, 2023an 20 elkarte parte hartu zuten, baina horrek ez du eraginek izan
atentzioan, ez? 2007 umek parte hartu zuten. 2008 bat izan zen garapen izugarrizko urtea, elkarte askok parte hartu zuten, inkluso elkarte batzuk ez zirenak honetara dedikatzen, edo aisialdia zena euren lanbide bakarra edo nagusia, animatu ziren programan sartzera ere bai, izan zuten esperientzia, batzuentzako ez zuen funtzionatu, askotan voluntario ez osatutako sare txikiak ziren, orduan, igual larregi izan zen eurentzako bai, baina danak izan zuten esperientzi positiboa izan zela, eta balio izan zuen bai elkar ezagutzeko, ez? Eta hori, gaur egun, 22 elkartara gara berriz ere, eta hori, martxan gode. Lehen ez dut esan parkatu, baina hemen ikusi dozu, ez? Elkarte guztien, moduren baten nahi izan dugu ikusarazi, ez? Sarea norainoko handia den eta nortzuk parte hartzen duten. Ikusten duzu, sexuaren aldetik, umeen aldetik, oso parekotasun handia dago, hasieratik, egia esan harritu egin digu hasieratik, ez? Beti izan da horrela, erdia, iaia, erdia eta erdia, eta ikasturtearen arabera, programa gehien bat parte hartzen dute lehen hezkuntzako umeek, gehien bat bigarren ziklokoak, eta, posten galare bai horrela izatea, ze horrek esan nahi du umeak lehen ere inmak aipatu du ez, hori prebentzio izaera hori hartzen duela programak ere bai, eta landu ditzakegula kompetentzia batzuk txikitatik, gero nagusitan, kompetentzia horrek garatuta izateko eta autonomiaz konpondu izateko. Familien aldetik, ikusten duzu ez, ia 80% atzerritarrak edo atzerritik etorritako familiak dira, eta gero besteak, Euskal Autonomia Erkidegokoak edo estatutik etorritakoak, Ukrainiatik ere bai, edo beste herrialde batzuetatik. Eta familia tipologiaren aldetik, gehien bat, 60% familia biko gurasoko familiak dira, baina, guk ere, monomarental hori kontzeptua erabiltzen dugu, oso esanguratsua delako, ez? 36% guraso bakarreko familien 36% dira amaz osatutako familiak. Ikaskuntzaren aldetik, berriro ere azpimarratzea, ez? Ze konturatu gara, ze garrantzitsua den hori, ez? Sare hori indartzea eta errekurtso desberdin arteko sare hori nolabait bermatzen jarraitzea, erantzune integralago bat eman alizateko. Eta bezalde batetik hori familienekin egiten dan lana, ez da erreza izaten egia esan, asko ulertuko nauzu ez, hemen zaudeten elkartetatik, oso zaila da, familiekin kontaktua izatea, binkuloa izatea, jarraipen bat izatea laguntzekin, baina oso garrantzitsua hartzen dugu programan. Azkenean, helburua hori delako ez, helburua ez da umeak 6 urtetatik 16 urtetara gurekin egotea, ez da denbora murriztu bat edo, bintzat definitutako denbora bat egotea, kompetentziak lantzea gurasoekin ere bai, gero gurasoak ere soporte moduan aritu alizateko. Eta, erronka moduan, ez, berdina, jarraitzea sare komunitario hori indartzen. Bestalde batetik, bai ikusi dugu programak aurrera eginala, behar izana ikusten dugu ere bai alde metodologikoan ere aurrerapen batzuk emateko, azkenean hori ez, pandemia garaian sortu zen, eta hor bakoitzak egin ahal izan genuena, gero joan gara puizkate hori guztia antolatzen, errekurso berriak eskaintzen, baina uste dugu ondino badaukagula horre bide interesgarria ere bai, uste dut. Eta berdina, ebaluazio tresnekin, ez? Oso garrantzitsua da, ez? Jakitea egiten dugun horrek eragin badaukala eta zer nolainoko eragina eta horrek ere lagundu egingo digu hobetzen. Eta, hor jarri dugu, ematen du errepikatzen dela, ez? Berriro reforzar colaboración entre agentes implicados, jarri dut, gehien bat, igual pentsatzen ari zaret, ez? Non geratzen dira eskolak, ez? Guzti honetan, azkenean eskola laguntzako programa da eta non geratzen dira eskolak. Programa sortu zanetik, ez da, momentuz ez dugu aurre ikusi eskolak nola sartu ahal diren guzti honetan, azkenean programa dago zuzenduta
haur eta familia zaurgarritasun egoeran dauden familiekin, datorren departamentutik ez, baina egia da, badaukala ez, hezkuntzarekin lotura handia ez, orduan, zentzu horretan erronka moduan jartzen dugu ez, jarraitzea pentsatzen, nola egin dezakegun konexio hori hezkuntzarekin, arreta oraindik ere integralagoa izateko. Eta, azkenik hori, hor daukazue kontaktua, edo zein zalantzetarako, familiak ezagutzen badituzu ere, kontsulta egiteko, eta voluntarioak ere hartzen ditugula, orduan, norbait ezagutzen baduzue, edo norbera be animatu nahi bada, hor daukazue gure kontaktua. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Oskar, aurkezpenagatik oso interesgarria benetan. Y ahora vamos con Familia Laguna. Orain Familia Lagunarekin joango gara. Akompainamendu programa bat familiarentzat, kulturartekoa, hezkuntza arloan eta arlo komunitarioan lantzen dena. Elkarrekin kooperatibak urteak daramatza proiektu honekin Gipuzkoan eta orain bere ekintza eremua handitu egiten du eskoletara. Araban eta Bizkaian. Lola nahi duzunean duzu hitza. Kaixo, egunon. Yo vengo de la cooperativa Elkarrekin. Ni Elkarrekin kooperatibatik nator, komentatu duzuen bezala, eta azalduko dizuet Familia Laguna programa. Programa hau modu voluntarioan sortu zen, oso gune txiki baten Egiako auzoan Donostian. Eta sortu zen zerbait txiki bezala, pixkanaka handitu egin dena eta aldatu egin dena 8-9 urtean. Eta esaten ari nintzen bezala, eskola txiki batean, Aitor ikastola, ama talde bat, beste jatorri batzuetako familiak matrikulatzen hasi ziren garai batean, hasi ginen konturatzen, patioan egoera batzuk bazitezkigunen gehiegi gustatzen, eta gure seme-alabak ez genuen egoera horietan bizitzen nahi. Hasi ginen ikusten nola familia iritsi zirenean, familia migratzatu hauekin, bazterkeria egoera gertatzen zirela, banaketa zegoela, bereizketak, Latinoamerikako familiak elkartzen ziren alde batean eta euskaldunak beste batean. Eta kezka horrek eraman gintuen, denak ere arlo sozialatik gentu zen, eta pentsatu genuen zerbait egin behar genuela egoera horrekin. Eta pentsatu genuen hezkuntza komunitatean lan egin genezakela egoera horiek saihesteko. Paraleloki ere eskola porrot kasuak ikusten hasi ginen. Batez ere kanpotik zetozen familien artean, hasi zirenak ikasturtea errepikatzen. Beraz, horrek esan nahi zuen, jatorri migratzailea zutela haur horiek. Elkartu ginen eta hasi ginen pentsatzen zer egin genezakeen. Eta hasi ginen pentsatzen, familia migratu bat etortzen denean eskolara, hezkuntza sistema ezagutzen ez duenean, ingurune soziala ezagutzen ez duenean eta auzoa ezagutzen ez duenean, nahi genuen nolabait akompainamendu bat egin familia horiei, eskolaki begotik, familien aldetik, eta tokiko familia bat aurkeztu euskalduna akompainamendu hori egiteko urte betean. Horrela hasi ginen, eta 3 familia bikote jarri genituen martxan, eta emaitzak horren onak izan ziren, harritu ere egin ginela. Eta erabaki genuen proiektua oso egokia zela, oso moaitza onak zituela parte hartzeari buruz batez ere. Eta erabaki genuen Donostiako udalari aurkeztean eta nolabait lan hori profesionalizatzean. Denak entozen arlo sozialetik eta herritar migrantekin lan egindakoa ginen. Programa profesionalizatu genuen eta hainbat ikastolatan jarri genuen martxan Donostiako udalaren bitartez.
Eta esaten nahi naizen bezala, zeinen metodologia hobetzen, ze proiektua oinarri-oinarritik sortuzen eta eraiki behar izan genuen prozesu osoa, akompainamendu prozesu osoa. Eta hor sortu zen proiektu osoa, proiektu globala, ongietorri eskolara du izena. Ongietorri eskolara ez da bakarrik familia laguna egiten duena. Ongietorri eskolara urten esperientziaren arabera konturatu ginen lehen imak esan duenaren aritik. Ze garrantzitsua den zaurgarritasunarekin lan egiten dugunean adin txikikoen artean, batez ere garrantzitsua dela familiekin lan egitea, baina ez bakarrik familiekin. Hau da, ingurune horretaz baliatu behar dugula eskoletan, lan integralago bat egiteko eta arlo guztietatik lan egiteko. Irakasleek lan egiteko, ikasleek lan egiteko, familiek lan egiteko, batez ere. Eta hor ez gelditzeko, auzoarekin ere lan egiteko, kideagoarekin. Beraz, gure espektatiboak oso altuak ziren, urrats txikiak ematen joan gara, eta proiektua oso zabala da, baina batez ere azalduko dizuen protagonista familia laguna programak izaten jarraitzen duela. Paraleloki nire hitzaldian zehar keinuak egingo dizkiot, baitxe. Egiten dugun gainerako lanari. Familia laguna, helburu gisa du harrera inklusibo bat egitea. Eskolara iristen diren familien aldetik beste herrialde batzuetatik iritsi berriak direnak, batzuetan galduak zeudenak, askotan zaurgarritasun auziengatik, beste batzuetan etzen hainbesterako. Gure programak ez du bakarrik familia zaurgarriekin lan egiten baizik eta mota orotako familiekin lan egiten du, migratu duten familiekin. Horrek guretzat abantaila badu. Ez dugula jendea laukitxotan sartzen. Hau da, guk lan egiten dugun familia horiek ez dira zaurgarriak sentitzen, zer egiten dugun lana familiekin horri esker beste posizio batean kokatzen dira. Hau da, komunean dutenak denak dira familia migratuak direla, batzuk aberatsak dira, beste batzuk behartsuak dira. Horrek abantaila bat ematen dugu. Beraz, harrera inklusibo hori egitea eskolan akompainamendu programaren bitartez, beste helburu bat izango litzateke eskolan kulturarteko harremanak bultzatzea. Hau, hasieran hartu genuen argazki honek, pentsarazi zigun, familiak berberetzen hasten, eta nahi izan genuen kulturarteko harreman horiek bultzatu. Eta eredugarri izan daitezen. Hau da, ikusten ari garena da errepikatu duguna. Zuk eskolan ikusten baduzu gurasoak nahastu egiten dela, harremana dutela elkarren artean, azkenean sare bat sortzen da. Jokabide hori errepikatu dutena, eta gure seme-alabek horixe ikusten dute eta ez banaketa. Hirugarren helburu gisa, guretzat oso garrantzitsua da, konturatu ginen, garrantzitsua zela iritsi berriak ziren familiarentzat euskara eskolan. Hau da, euskararen gaia gai potoloa da eskoletan. Hau da, garrantzitsuenetako bada. Ze familiak iristen direnean eskotan ezakite hemen euskara ere hitz egiten denik. Esaten dute Espainiara datu zela. Eta noski, ikusten dute, batean, bigarren hizkuntza bat ikasi behar dutela, kontutan hartuz, ze egoera duten ere, familiak ze egoera zailak dituzten ere, beste arazo batzuk dituztela ere, lehen etxi behar dituztenak. Beraz, kontratu ginen, programatik oso garrantzitsua zela, familiekin lan egitea gai hori aurrekin ere bai. Eta programaren helburuetako bat dela familia horiek elkar hurbil daitezen. Gero azalduko dizuet pixka bat, nola egiten dugun, nola hurbil daitezke euskarara eta euskal kulturara modu errazean. Azken batean euskara giltza baita aukera berdintasunerako aur horientzat, eta aur horiek izan daitezen nahi duten etorkizunean euskara behar dute. Eta batzuetan hemen jaio direnak, baina hobeto menderatu behar dute. Beraz, horiek dira helburu nagusiak. Pasatzen bali banaiz esan zen. Familia Laguna programa, esan dizuetan bezala, akompainamendu sozioedukatiboa
egiten duen programa da. Harremanetan jartzen ditu eskolara iritsi berriak diren familiak edozein jatorrikoak tokiko familiekin. Eta albaldin bada euskaldunak direnak edo motivazio bat dutenak euskararekiko. Lehen esan dizuedagatik. Harreman hauek oinarritzen dira batez ere hurbiltasun harremanetan. Konturatu ginen hasieran askotan lanean hasteko oinarria zaurgarritasuna lantzeko familietan hain zuzen ere horixe dela. Ze ezagutzarik eza dagoen zentzu askotan. Gure programa oinarritzen da horretan. Hurbiltasun harreman horietan, horren zaila den horretan. Eta gu alentzen gara harreman horiek indartzea, modu naturalean egiten ez direnak, ze denok dugu joera gureak antzekoak diren pertsonekin egotea. Ni valentziarra naiz, ikusten bali badu valentziarra hitz egiten nahi dela norbait, hurbildu egiten natzaio erraxago. Beraz, gure harremana hurbiltasun programa horietan oinarritzen da, hain zuzen ere hori hausteko. Hau da, guk dugu joera hori gune eroso horretan ez, gure txoko erosoan gelditzeko. Eta hori egiten dugu familia voluntarioekin, albaldin bada euskaldunak, rol bat dutenak. Eginkizun nagusitzat duena informazioa helaraztea, harrera egitea familia hauei, familiak gustora egon daitezen, goxo egon daitezen, informazio traspaso bat egitea, adibidez, erakustea nola egin beka bat, nola eskatu beka bat, nola izena eman eskola kanpoko jardueretan, hau da, nola egiten da beka bat, lagunduko dizut joango zurekin, guraso biler bali badago joango nizurekin, ze badakizu askotan parte hartzeko, parte hartze oso zaila dela pertsona guntzat, eta akompainimendu txiki batekin, baliteke ausartzea eta parte hartzea. Familia hauek ere rol gisa dute sareak handitzea lehen, imak aipatu dena, hau da harremanezko sareak handitzea. Familia horiek normalen ez daukate seniderik hemen inguruan, ez dute ezagunik, eta helburu nagusietako bada akompainamendu voluntari egiten duen familien horrek sareak zabaltzea, gelako WhatsAppean sartzea, eta auzoko jende gehiago aurkeztea, eta harremanezko sare horietan sartzea. Eta beste helburuetako bada familia horiek euskaldunak diren aldetik, askotan militanteak dira euskararen gaiarekin, eta hauxe egiten dute familia horiek euskarara hurbildu baitasunetik. Hau da, ez inposiziotik, baizik eta onarpenetik. Nik erakutsiko dizut daukaran guztia zuk ikus dezazun, eta batez ere zurea ezagutuko dut zen, ikusten dut hor dagoela koska. Hori izango litzateke familiek duten eginkizuna. Programaren printzipioak asmatuko zenituen, akompainamentua da, familia hauken egiten dela, akompainamendu akompainatua. Alderdi teknikotik egiten duguna da prestakuntza eskaini familia voluntario horiek akompainamenduan duken dezaten eta jarraipen etengabean. Eta beste printzipioetako bat izango litzateke alderdi interkulturala. Hori da pixka bat oinarria, hortik lan egiten dugu. Diferentzia respetatzen dugu, justizia soziala aldarrikatzen dugu, eta baita ere kultura arteko harremanak bultzatu nahi dugu. Beste printzipioetako bada familiekin lan egitea. Familia gune nagusia baita eta eragin zuzena du zaurgarritasuna arintzeko adin txikikoen kasuan, adingaben kasuan bestea, arlo hezkuntza arloa da. Hor lan egiten dugu, baina eskola ere biltzen dugu aitzakia gisa. Alde bat azkenean xedea auzoa da. Eta hezkuntza eremua privilegiatu da, ze hor familiak daude, aitona amonak, gurasoa, baina gero lan hori beti auzora eramaten da.
día a día de estas familias. Familia horiek egunero hor bizi baitira. Gero este printzipioetako bat euskara giltz gisa aukerak zabaltzeko aurra hauei. Eta gero elementu bazterkeriarik ezarako elementu gisa. Horixe da landu behar duguna gerta ez dadin. Eta gero beste ezaugarrietako bada komunitatu dizu dena, arlo komunitarioa. Hau da, zuk egiten duzun hori eskolan egiten duzuna, irakasleekin edo ikasleekin egiten duzunean, familiekin, horre badu azken xedea auzoa. Eta horretarako lan egiten dugu auzoko hainbat elkartekin, sarea sortzen alegintzen gara, ikuspegi kulturartekoa sartzen, auzoan egiten diren ekintzetan, eta sare bat egon da dira eskolarekin zuzenean programako familiak parte har dezaten ere auzoan eta protagonistak izan daitezen, eta ikusgaitasuna emateko eta balio emateko beren kulturei. Eta hori izango litzateke oinarri. Diapositiba batzuk alde batera utziko ditut, bestela luzatu egingo naiz. Horretarako lan egiten dugu eskoletako zuzendaritzekin, bilera zuzenak izaten ditugu. Gaur egun Gipuzkoako 18 eskoletan gaude, hasiera batean Gipuzkoako bakarritzen, eta aurten zabaldu egin da 3 lurraldeetara. Bi proiektu gehiago ditugu Bilbon, Arangoiti eskolan eta Gasteizen. Eta zentro horiekin guztiekin, lan egiten dugu irakasleekin, guraso elkarteekin, zuzendaritzarekin, eragile komunitarioekin, arlo desberdinetan lan egiten dugu. Arloetako bat prestakuntza eta sentiberatzea da, zentzurik zabalenean, eta egiten duguna da eskola kidetu guztia sentiberatu. Irakasleak, langileak, etengabeko prestakuntza eskaintzen dugu, ze irakasleak interbentzio prozesu eta sartzen direnean asko aldatzen dira. Mugikortasuna handia dago, beraz etengabeko prestakuntza egiten dugu, irakaslea ez dadin inoiz gelditu prestakuntzari gabe. Hau da, gu ere proiektuan haiek akompainanti izan daitezen. Baita ere familiekin, sentiberatzea ikasleekin, Eusko Jaurlaritzarekin egiten dugun programa baten bitartez, 1000 kolore du izena, jarduerak diseinatzen ditugu, arrazakerian kontrako programak garatzeko, xuxurlatzea joerak baztertzeko, eta hau lan egiten dugu urtero eskola guztietan, eta jarduera desberdinak dira adin desberdinetarako. Gero dokumentu bat sortzen da, eta programa parte hartzen dituten zentroek parte hartzakete. Duela 5 urte hasi ginenetik programarekin, jadanik 5 dokumentu bat ditugu, 20-30 dinamikekin sakon lantzeko gai hori guztiak ikasgeletan, eta gero horrek asko balio die irakasleek. Eta gero baita ere prestakuntza eta sentiberatzea eragile komunitarioekin, elkarteekin, auzoko eragileekin, bai prestakuntza, zuzenak beraientzat, bai kolaborazioa zuzenak beraiekin, azken batean sentiberatzea lortzeko. Eta gainera, saiatzen gara, guk lantzen ditugun zentroek tresnak izan dezaten kulturaniztasuna lantzeko, baita ere zaurgarritasuna lantzeko horren barruan. Eta horretarako hainbat programa ditugu. Aholkularitza zerbitzu bat dugu, non eskolek jartzamai dugu, gure kolaboratzaile bat, eta berak aholkua ematen die eskolei egoera zalantzagatsuak sortzen diren, ezakitenean nola jokatu kultur aniztasunaren aurrean, bai, ea lortzen dugu. Beraz, hau alde batera utzeko du. Vale.
Bueno, en definitiva, un poco azken batean, este programa honek gauza oso erraz egiten du. Oda, familiak elkartu, pertsonak elkartu, ematen du erraza dela. Eta kulturarteko harremanak sustatzen ditu. Eta hori denak, azkenean, aurten adibidez, lan egin dugu 200 familiekin. 18 zentrotan. Eta azkenean, lortu ditugun emaitzak, akonpainimendu sozio-edukatibo honetan, alde batetik dira, familia horiek parte senti daitezen. Harrera egiten zaiela iristean, ez daitezen bakarrik sentitu. Horrek denak lagun diezaiela ahalduntzen eta eskolan parte hartzen. Lehenbizi eskolan eta gero auzoan. Familia hauek gainera identitate ariketa bat egin dezaten beren kultura parte hartzeko. Azken batean programa hau aldebikoa da. Hemen kontua ez da bakarrik familian migratuek lan egitea eta neska mutil migratuek lan egitea, baizik eta eskola osoko familiekin lan egitea. Askotan tokiko familia sentiberatzen ditugu gehiago eta ez migratuak eta horrek, akonpainamendu horrek guztiak ere adingabekin egiten da interbentzioa izaten du. Eta euskararen kasuan paraleloki egiten dugu beste programa bat. Euskara zure lagun hoberena komentatu duzue, ezakit lehenkidea komentatu duen, euskararekin errefortzua egiteko, akonpainamendu egiteko, etxeko lanetan. Eta horrela programa parte hartzen duten neska mutil guztiei eskentzen zaie euskara arroko errefortzua modu teorikoan, astean 2 saio, bat teorikoa eta bigarrenak zerikusia du aisiarekin eta kirolarekin, jolasarekin, txangoak egiten dituzte eta hainbat jarduera egiten dituzte. Zerikusia ez dutenak, mai batean esertzearekin eta beste obligazio batekin etxeko lanak egiteko. Zer egiten dute ondo pasatu eta euskara zitzen. Eta familiakin batera beti ere. Eta emaitzak oso onak dira, 200 familiek parte hartu dute aurten, urtero 200 familiek parte hartzen dute. Horrek esan nahi du 1000 bat pertsona, modu batean edo bestean parte hartzen dutela programa honetan. Eta gero ia 50 erakundek parte hartzen dute gurekin, gainera dugu aisia eta denborari bereko programa bat, non eragile askok sarrerak ematen dizkiguten doain, gero han harreman bat izan dezaten ez bakarrik jolastokian eta eskolan, kanpoan ere bat. Emaitzak oso onak dira, euskararekiko hurbiltze hori oso ona da, euskara ikastaro askotara apuntatzen dira, baina familiak askotan ezin dute ez daude pentsatuta, ezak ez taldetarako, ez jende normalaren zat. Beti eskatzen digute, esateko norbaiti, ikastaroen onutegiak ez direla egokiak. Eta euskararekiko hurbilpen horren inguruan aldatu egiten da percepzioa. Hau da, euskararen percepzioa nire alabarentzat. Eta ez dute euskara ikasten. Eta motivazio hori aldatu egiten zaie euskararekiko eta zuzenean transmititu egiten zaie bere seme alabei. Beraz, amaitzeko, oroar, zorritasunarekin lan egitea, lotuta dago, eragile guztiekin lan egitearekin hainbat eragile parte hartzen badute aurrorien zargarritasun egoera hobetzeko. Atsegin handi izan da, hemen zuekin egotea oso interesgarri izan da ere zure hitzaldia, baita zure ere. Mila esker eta galderari gauzuen, Mila esker,
Bai, zure txandea da. Eskerrik asko Lola, muy interesante la labor que estáis realizando. Oso interesgarria da egiten hori zareten lan. Orain ikaslagun programarekin. Voluntariotza ekimen honek Gipuzkoako harrera egoitzetan hartatuak dauden aurrentzat errefortzu akademikoa eskaintzea du helburutzat. Iker ikaslagun seniorra da eta berak azalduko digu programa honen nondik norakoa. Iker, zure da hitza. Egunon, eskerrik asko gonbidapenagatik, eta ikaslagun programa labur azaltzen saiatuko naiz. Lehenengo apur bat gure biztanleriaren testuingurua azalduko dut, eta gero programan bertan sartuko naiz. Zer gertatzen da gauza baten inguruan daturik ez badaukagu. Ez dela existitzen. Gauza hori ez dugula kontuan hartzen eta ez dugula ezagutzen. Eta hori gertatzen da tutelapean dauden haur eta nerabeen kasuan. Haien hezkuntza testuingurua ez da ezagutzen eta hori, kontzientzia falta bat dago, ez dago eztabaidarik hauen inguruan, ez dira programak aurrera eramaten, eta hori desberdintasun eta berdintasun faltan eta esklusioan ondorioztatzen da. Haurreta nerabe gazte hauek orokorrean hezkuntza behar berezi gehiago dituzte, biztanleria normatiboarekin alderatuz, formazio nivel basua, idonitate tasa ez da hiena, errepikapen maila tasa altuak eta hezkuntza itinerario laburragoak eta profesionalizanteagoak dituzte orokorrean. Hemen ikusi dezakegu grafiko bat, non idonitate tasa konparatzen den Euskadiko biztanleria normatiboan eta tutelatutako aurretan erabeen tutelatutako aurretan erabekin alderatuz. Ikusten da hori. Lehenengo mailetan, igual lehen hezkuntzan apur bat parekatuagoa dela, baina gero bigarren hezkuntzara pasatzen garenean asko jaisten dela. Eta berdin, erabakitzen dituzten ikasketa desberdinekin. Biztanleria normatiboak askoz gehiago ikasten du eso eta tutelatutako aurretan erabeak gehiago formakuntza profesionala, oinarrizkoa, gero apur bat mailak igotzen dituzte. Hainbat ikerketa egin dira munduan zehar, zenbat biztanleria honetatik zenbat heltzen diren unibertsitatera, Erresuma Batuan 2011an 9% zen, kontuan izan da 2003an 1% zela. Espainiar estatuan 4 eta 5 tartean heltzen dira unibertsitatera, Australian adibidez 2007an 1%. Eta kontuan izan da hori, Euskadin biztanleria normatiboak 1,35 heltzen dela unibertsitate ikasketak egitera. Hori da, mundu guztiari azterketa edo bide berdinak emateagatik, hori, ezin da mundu guztia bide berdinakin edo erraminta berdinekin helburu berdinak izatera heldu. Orduan, zer egin dezakegu gazte hauek unibertsitatera heltzeko? Ikaslagun programa da honetako adibide bat. Zer da? EHUko voluntariotza programa bat da, non EHUko ikasleak egoitza harrera hauetara doazen, astean behin 2 orduz errefortzua akademikoa ematera gazte hauei. Egin zen, hau Joanaren tesitik, Joana Miguelenaren tesitik dator, berak egin zuen haur hauen testuinguruaren ikerketa bat, eta atera zituen behar desberdinak, eta gero hortik programa desberdinak atera ditu, arrakasta, ikaslagun, eta hori, beharrak ikusi ziren, programa planteatu zen, eta nahiz eta lehenago SM Fundazioaren laguntzarekin hasi zen, 2008an instituzionalizatu zen eta EHU eta
Gipuzkoako Aldundiaren arteko akordioa egin zen. Urtero, fakultate desberdinetan mailin bidez programa aurkezten da, jendea apuntatzeko eta hori bilera bat egiten dugu apur bat azaltzeko, formakuntza bat ematen zaie, lehenengo aukeratzen da, haien benetan parte hartu nahi dutenekin egiten da beste bilera bat, haien egutegiak ikusita eta umeen egutegiak eta beharrak ikusita parekatzen dira, eta formakuntza bat ematen zaie, ume hauen inguruan, Aldunditik dator teknikari bat azaltzera, pisu batetik arduradun bat ere azaltzera, eta hauek dira hasi ginenetik izan ditugun datuak. Umeak, parte hartzen duten umeak ikusi da gero eta gehiago direla, programak arrakasta badaukalako, ikaslagunak hor mantentzen dira, 50 inguru, batzuetan apur bat gehiago, pisuak, bostekin hasi zen programa piloto bat moduan, eta orain 14 pisurekin gaude, eta hori, hasierako bileran ikusten dugu nahiko jende interesatuta dagoela hasieran, izan genuen hor piko handi bat 200 pertsonekin, eta horri eta gero pandemia etorri zenez apur bat jeitsi da, ez? Programaren nondik norakoak hori da. Unibertsitateko ikasle bat ume batekin jartzen dugu kurtso hasieran, eta kurtso osoan zehar, astean behin, 2 orduz doa pisura errefortzu akademikoa ematera. Programa pentsatuta dago ume hauei errefortzu akademikoa emateko, baina hori baino askoz gehiago da, ez? Azkenean binkulo berezi bat sortzen duzu ume horrekin, eta eskolako etxerako lanekin, azterketekin laguntzen duzu, baina berarekin ere jolastu, denbora pasatu, eta horrelako gauzak egiten dituzu. Azaldu nahi dut, gure hezkuntza sistema euskalduna da, eta orduan ume guztiek euskaraz ikasten dute, eta gaztelaniazko ikasle batzuk ere egon direnez interesatuta programa parte hartzera, pasaden kurtsoan hasi genuen piloto moduan, igual atzerritarrak diren pisuetako ikasleak hartzen, haiekin gaztelania errefortzu moduan landu ahal izateko, eta horrela ikasle hauek ere parte hartu ahal izateko. Eta horregaitik 16 pisu ditugu aurten, baina 2 dira hori, atzerritarrak dauden pisuak, eta haiekin gaztelania errefortzatzen da. Profil hori dira, formakuntza profesionala egiten ari direnak, eta igual oso teknikoak diren ikasketak dituzte, eta unibertsitateko ikasleek ez daukate horretan laguntzeko bezain maila. Eta kurtsoa mailera guztietan ebaluaketa bat egiten zaie, bai pisuko arduradunei eta hezitzailei, bai umei, bai eta unibertsitateko ikaslei. Hor agertzen dira puntu garrantzitsuenak, bai pisuko hezitzaileek bereizten duten gauza garrantzitsuena da individualtasuna, ze azkenean ume hauek pisuetan hezitzaile asko eta desberdinekin daude, badoaz aldatzen, eta orduan haien bizitzan konstantea den gauza bakarra da haien ikaslaguna. Ze hasieran bada ikaslaguna, baina gero kurtsamairan bihurtzen da haien ikaslaguna, eta noiz dator nire ikaslaguna, ze kurtso osoan zaude ikaslagun berdinarekin. Orduan da, zure ikaslaguna, zurekin denbora pasatzera datorrena, modu hori voluntario batean, eta hori umeek asko baloratzen dute. Saiatzen gara ere, errepikatu nahi duten ikasleak ume berdinarekin jartzen, beti eta haiek nahi badute, bai umeak bai ikasleak,
Eta hori, programa ere euskara bultzatzeko ideia dauka, azkenean ume hauek euskara ez dute asko erabiltzen eta bai beharrezkoa da integraziorako, lehen komentatu dugun moduan, orduan refortzua euskaraz ematea bultzatzen da, haiekin jokatzen badugu euskaraz egitea eta gero hori. Umeekin baditugu urte desberdinetako umeak, igual 4 urteko ume bati ezin diozu 2 ordutan zehar etxerako lanak egiten jarri, ze igual ez ditu ez da etxerako lanik, orduan hori. Habitoak hartzeko balio du, laguntza sarea indartzeko, espektatibak ere haiei espektatiba positiboak jartzen zaizkie, aurre iritziak eta ikuspuntu hori ere aldatzen da ume hauen inguruan, eta orain dela 2 urte hasi gara kurtso amaieran, haiek ere unibertsitatea, igual oso urrun gelditzen zaio oraindik, baina unibertsitatea eta hori zer den ikusteko kurtso amaieran egiten dugu ekitaldi bat, jai modukoa, diploma ematen diegu programan parte hartzeagatik, iaz dominak ere eman genien, eta hori, orain dela 2 urte etorri ziren Porrotx eta Marimototx haiekin teatrillo bat egitera, unibertsitatea ezagutzeko, iaz errealeko bi neska bat eta mutil bat etorri ziren dominak ematera, eta haiek ere ikusteko mundua eta normalizatuagoak diren egoerak haiek ere bizi ahal izateko. Eta hori izan da guztia, zalantzarik dudarik badago, gero izango duzue denbora galdetzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Iker. Y para finalizar, amaitzeko Giltzarri zerbitzuaren berri izango dugu. Barakaldoko udaleko zerbitzua da eta parte hartze prozesuak eta aisialdi zitzaileko zerbitzu bat da. Nerabei zuzenduta dago eta prebentziorako eta integraziorako zerbitzu gisa funtzionatzen du. Herritar zaurgarrienentzat Mireia Parra, gazteria teknikariak azalduko digu zerbitzua aurrera. Bueno, egun on danori y bienvenidas y bienvenidas a Barakaldo. Eskerrik asko, egun eta ongi etorri Barakaldora. Gaur etxean jokatuko du, normalean espazioneten egiten ditugulako jarduerak, hau bada integrazio soziokulturalerako zentro bat, eta ezagutzen ez baduzue, adinekoak, egoera zaurgarrian dauden pertsonak, familiak, haurrak eta nerabeak ere egoten dira hemen. Giltzarri, 3. solairuan dago, eta horixe zen iragarkiak egiteko minutuan, nahi baduzue bisita bat egin, espazioa zabali dago, 3. solairuan gaude. Eskerrik asko gonbidapenagatik, normalean gizarte zerbitzuetan, kultura arloan diardugunok normalean ez dugulako itura handirik elkartzeko koordinatzen gara, hori bai, eta baditugu koordinatzeko espazioak, sareak sortzekoak, baina gaur, bada egun berezi bat zentzurrotan, eta eskerrik asko, tarte bat eskentzagatik zuen agendan. Ongi etorri, Barakaldora, ezagutzen zuen ontzat, Giltzarri zerbitzua 12-18 urte bitarteko nerabei zuzenontako zerbitzu bat da, gazteria zerbitzutik sortutakoa, edo arlotik sortutakoa. Saila zabalagoa da, euskera, gazteria eta kultura barne hartzen ditulako. Eta hainbat esku hartze egiten ditugu, eta pixkanaka kultura eta hezkuntza arloak erabaki zuen Barakaldo hiri hezitzaile gisa martxan jartzea. 2004 arte gazteria arlo berari askorik etzegoen, eta helburua izan zen gazteen arloa beste begira batekin lantzea.
se trabajase sobre el tema de la promoción, ¿no?, juvenil, ¿no? Beste modu batera, landu nahi zen, gazek lotutakoa sustatzeko. 2007-2008 urteetan, gazteria sailetik erabaki genuen berariaz nerabekin lan egitea. Nerabeekin eta 18 urtetik gorako gazteekin. 2 helbururekin, 2 estrategiekin, 2 baliabide eta talde desberdinekin, hainbat helburu lortzeko batetik gaur azalduko dugunarekin, hori baita nerabei zuzendutako zerbitzua eta bertan lan egiten dugu nerabeekin. Esan bezala, 12-18 urte bitartekoekin, eta horiekin balioen hezkuntza eta partaidetza lantzen ditugu. Laguntza, emantzipazio prozesu batean, prestakuntza prozesu bat da, eta berariaz parte hartzea lantzen da. Gogoraraziz, geroago azalduko dudana. 80ko hamarkadan ere sinatu zen haurren eskubideen gutun hura eta zuzenbide subjektu gisa ikusten hasi ziren haurrak beren ekarpen zibikoa egin dezaketen pertsona gisa. Aldaketa horien guztien ondorioz, gure zerbitzuaren diseinua halakoa da, eta gaur 3 alderdi azpimarratu nahiko nituzke funtsezkoena batetik. Garai hartan berritzailea zen zerbait, beraria erabakitzea nerabeekin lan egingo genuela, aukera espazio gisa ulertuz, arreta eskaintzea nerabearen gaitasunei, arriskuak eta mugak alde batera utzita, aisialdi ezigarritik lan egitea, liberatzailea izan zedin, eta pertsonari aukera emanez momentu horretan nahizuna egiteko eta autorealizazio izateko bere autoketa propioak eginez, eta eskubideen ikuspegi horretatik lehen aipatu dudan bezala, gutunaren hildo horri jarraituz. Haurrak, nerabeak, zuzenbideko subjektu gisa ulertzen dira, eskubideduna dira beraz, eta bere eskubidea dituzte. Eta hor laguntza bat eskaintzen dugu eskubide hori balia ditzaten. Ez soilik babesteko, baizik eta baita ere, aisialdirako eskubide gisa lantzeko. Honaiko azkarra azaldu dut, eta, 3 estrategia erabiltzea erabaki genuen batetik, nerabea erdigunean jartzea. Barakaldo, para que os hagáis una idea en Barakaldo. Barakaldon, uler dezazuen 5.500 nerabe bitartean ditugu, 12-18 urte bitartean, eta gu adintarte horretan guztien gana zuzentzen gara, batzuek parte hartze handiagoa dute, beste batzuek txikiagoa, baina haien gana zuzentzen gara. Eta ikuspegi positibo bat ikusarazten nahi dugu beren gaitasunak, gizartean eman diezaieketen guztia, eta parte hartzerako ezin nahi dugu, parte hartzerako eskubidea modu eraginkorrean gauzatuz, eta beraien bizitza prozesuan lagunduz alderdi guztietan modu integralean. Eta horrez gain zenbat funtzio betetzen ari gara, horrez da oso ongi ikusten, baina inklusioa hor dago. Zerbitzu honetan nerabe guztien inklusioa bultzatu nahi dugu Barakaldon biziren nerabena, eta gizarte zerbitzuekin lotuta prebentzioa eta detekzioa ere betetzen ditugun funtzioa dira. Os lo he ido comentando un poquillo, ¿no? Pero a la hora del diseño lo que nos... Lehen pixka bat azaldu dut, baina zerbitzua diseinatzeko orduan genuen helburuetakoa bazen autonomiarako eztea, modu integralean, balio zibiko komunitarietan eztea, eta egitura egonkor fidagarri bat sortzea parte hartze soziala bultzatzeko.
Eta metodologiaren alderdi batzuk azpimarratzearen aurrerago ikusiko dugu. Baina abia puntua lurraldea da, auzoa da, ikastetxea da, institutua edo heziketa zentroa. Oinarri gisa pedagogia aktiboa dugu, hau ere aisialdi hezigarritik jasotzen dugu. Eta lantalden arabera lan egitea, banakako lana ere egiten da, baina batez ere taldearen bidez egiten da. Horren arabera erekiko delako parte hartze egitura hori. Eta badago ere irudi profesional bat, zerbitzu honetan gizarte hezitzaile kasu honetan, bitartekari gisa, prozesuen facilitatzaile gisa, eta prozesu hezigarri honetan lagundu egiten du, laguntzaile gisa jarduten du, neraben talde horrentza 6 urtera iritsi daitezke prozesuak 12 urterekin sartzen badira. Egiturari dagokionez 7 gizarte hezitzaile ditugu, horietako bat bada koordinatzailea, hemen duzu, Eta baditugu ere Barakaldoko auzo handietan dauden kokatuta dauden zerbitzuak. DBH-ko institutuari ere arreta eskaintzen zaio. Gizarte hezitzailea beraz lan ere mugisa du institutua bera eta bertara joaten da. Aisialdian lehen aipatu dugu, guk aukeratu dugula aisialdian lan egitea. Beraz, institutuetako aisialdira joaten da, jantokiko orduan, jolastokira ateratzeko baimena duten tarte horretan, arratsaldean, gaztekin harremanetan jartzen da eta eskatzen die proposamenak egiteko aisialdiko jarduera gisa eta hortik abiatuta ikastetxeetan, auzoetan taldeak sortzen dira. Horrekin batera koordinazio bat dago, lankidetza sare bat sortzeko zuzendaritza taldearekin, institutuko zuzendaritza taldearekin, udaleko gainerako eragileekin, institutuan parte hartzen badute, haiekin koordinatu egiten gara prozesu hau elikatzeko. Hezitzaileak bultzatu egiten du ikasturte hasieran lan hau ezagutza bultzatzen du, konfiantza bat sortzen du eta taldeak sortzen dira. Eta talde horietan aisialdeko jarduerak egiten dituzte, ikaskuntza bat gertadin eta konpromiso bat ere sortzen da auzoa edo institutua eraldatzeko eta dinamizatzeko. Hori oso azkarra azalduta, bai? Aurkeztu nahi nizuen parte hartze egitura hau, interesgarria izan daitekelako, bertan neska eta mutil guztiek parte hartzen dute, 700 inguru ditugu une honetan, 700 hori sartuko lirateke egitura honetan, guzti horiek, eta oinarrian parte hartzeko egituraren oinarrian daude sortzen diren 30, 40 talde jarduerak egiteko. 350 gaztek parte hartzen dute horietan, haiek eskatzen dute zeintzuk egin eta astero topago egiten dute institutuan edo beste espazio batzuetan. Eta parte hartzen dute monitore batekin eta beti hezitzailearen gainbegiraketarekin. Bigarren maila horretan batzordeak daude, bertan badaude jarduera taldeetako neska mutikoak interesa dutenak besteentzako jarduerak garatzeari dagokionez. Bada parte hartzeren beste maila bat. Batzorde batzuetan nahi dute auzoaren errealitatea eraldatu edo patio dinamizatu edo giro hobea sortu patioetan edo agian gai batzuk interesatzen zaizkie, feminismoa, jasangarritasuna edo belaunaldien arteko esperientziak
hori bada, bigarren parte hartzen maila bat, bertan antolatuta daude, eta besteentzako jarduerak egiten eta antolatzen dituzte. Eta amaitzeko badugu 12 kide dituen kontseilua normalean, parekidea izaten da, ordezkaritza lurraldei eta neskata mutikoei dagokionez. Horiek dira plataformaren ordezkaria, plataforma osoaren beharra jasotzen dituzte, jarduerak dituzten talde guztienak eta arlo teknikora eta politikora bideratzen dituzte. Zinegotziarekin elkartzen dira eta batzuetan alkatearekin ere elkartu izan dira beti gorako beharren eskualdatze hori egiteko. Eta hor sar daiteke adibidez zerkako plan batean parte hartzea, ekarpenak egitea edo kontsultaren bat egitea. Haien interes eremuaren arabera eta haien ekarpena izan daitekenaren arabera. Bestalde badaukagu Giltzarri eskola izena duen espazioa eta parte hartu behar da, parte hartzen ikasteko, baina prestakuntza ere behar da. Eta hor sartzen da Giltzarri eskola lagundu egiten du, prozesu horretan eta taldeetan eta batzordeetan parte hartzen duten neskamutikoei prestakuntza eskaintzen die. Hemen ikusi ditzakezue, adibidez zer jarduera egiten diren adibide batzuk, belaunaldien arteko topaketak, feminismoaren arloan egiten dena, edo jasangarritasunaren arloan egiten dena. Eta institutuetako bakoitzean badago dinamizazioa arduratzen den espazio bat, beste jarduerak ere proposatzen dira, eta abar. Laburpen oso laburtu honetan, lau osagai aipatu ditut eta azpimarratu nahiko nuke akonpainamendu hezigarria pertsonala eta taldekoa. Hor hezitzaileek oso zeregin garrantzitsua dute eta taldei eta pertsonei eskaintzen diete akonpainamendua, baina akonpainamendu hori egiteko orduan banakakoa denean hezitzaile bakoitzak 12-15 gazte izaten ditu esleituta akonpainamendu intentsiboago bat eskaintzeko eta helburua da beraien gaitasunak ahalik eta gehien aprobetxatzea eta azaleraraztea bere bizitzarako integralki baliagarriak izan daitezen. Horrez gain, baldintzalik eta honenak sortu nahi dira, osasun mentala, osasun emozionala eta osasun fisikoa entzatatzen duen zaintza bat eskaini nahi da, eta animatu nahi zaio bere ingurunea eralda dezan. Eta azpimarratu nahi nuen azkeneko elementua bada topalekoaren espazioa. Lehen lore bat ikusi dugu eta hor petalo bakoitzean badago ikastetxe bat, badago auzo bat, badaude baliabide jakin batzuk, elkarte batzuk, badaude saltoki batzuk, auzoko batzuk, eta hor gertatzen da elkarrera gina gazteek aurrera eman dituzten proiektuetan. Topaleku deitzen diogu, espazio irekia da. Astelehenetik ostiralera funtzionatzen du arratsalde eta referentzia espazio bada, proiektuak egiteko, proposamenak egiteko eta espazio horrek balio du inklusiorako. Espazio horretan mota guztietako neskamutilak aurki ditzakegu, jatorri desberdinekoak, non gizarte hezitzaile bat izango den erreferentea lurraldekoa izan daiteke, edo begirale bat han egon daitekeena beraiekin esku hartzen. Gainera, jarduerak eta proiektuak egin daitezke norberaren ekimenez, edo taldeak edo jarduerak egin daitezke hor. Eta gaur egun bi espazio aktibo ditugu. Eta beste bat gu hemen eta Gurutzetan.
Eta uste dut espazio horiek potentzialtasun eta inklusiokoak direla. Eta beste elementu bat komentatu nahi nizuen, ze babes zerbitzu dugun desgaitasuna duten neska mutilentzat. Normalean, egiten genuen analisia zen desgaitasuna duten eskamutila askok ez dituztela baliabide normalizatuak. Uste baitute ez dutela babes nahikoa izango, edo ez direla gustora egongo, edo ez direla erosotasunez haietara iritsiko. Beraz, proiektu hau egiteko zerbitzu hau honek akonpainamendu espezifikoa eskaintzen die desgaitasuna duten haur eta nerabei. Eta babes espezifikoak izaten dituzte 20 neska mutilak, plataformaren espazio eta lekuetan, parte hartze gune desberdinetan, topalekuetan, edo jarduera okasionaletan, oporretan, eta horiek guztiek babes edo laguntza espezializatua dute. Eta gainera badira beste neska mutil talde potente bat. Eta azkenik laburpen gisa berriro esango dut, zer garrantzitsua den gazte sustapena egitea, bisibilizazioa, ahalduntzea, hau da, gaikuntza bere biziko gisa, gauzak aldatzeko eta gauzak benetan egiteko kidegoarentzat azten ari diren pertsonak dira. Eta ikuspegi positibo hori taldean duguna, horixe azpimarratu nahi nuke gaur eta helarazi. Eta lan egin dezagun haien ahalduntzerako. Eta herrialde horiek gizarteari barruan duten guztia eman diezaioten. Eta hor argazki bat, nire talean argazki bat, ez da hor txegon, beraiek ere egon zaitezkete eta eskerrik asko. Eskerrik asko, Mireia. Eskerrik asko. Eskerrik asko, denboraz justu gabiltza. Bueno, aukera emango dugu galerarik baldin badago, komentari hori, ze esperientzia aurkeztu diren gaur, galderarik badago. Bueno, pues sin más dilación pasamos al descanso.